Guretzako herri baten ardatza kultura da, eta hori hainbat arlo desberdinek osatzen dabe. Horren artien, guk herritarrok, auzuek, kaliek, eta baita be dantzak eta historiak. Dantza kultur ondare garrantzitsu bat da, baina uste dugu gaur egun esakola bierdan edo dekon garrantzia emoten. Bertan antzinako hainbat balore eta bizimodu adierazten eta interpretatzen diez, eta horrek gure izen dugu erakutsi edo bintzat horrei aipamena egin. Horretarako, bertoko Durangoko dantza bat aukeratu dugu, Platillu soinue. Dantza 100 urtez galdute egon zan, eta orain dela 20 urte inguru, Kriskitin dantza taldiek berreskuratu eiaban ikerkuntza baten ostien. Garai batien, durangarrak martitzen karnabalez urtetan ziren zurrandiz jantziten Durangoko kaliek astitzen. Ohitura hau dela 20 urte berreskuratu da, Frankon diktaduran zier egondalako debekatu. Bape ezagune Euskal Herri mailan da horregaitik gure izen dugu zabaldu garrantzitsu iruditzen jakolako. Guk uste dugu Durango kulturan parte oso garrantzitsu bat dala Durango beran historia, eta horregaitik gure bidizuen gure izen dugu aipatu Durangoko bombardaketa. 1957ko martxako 31an, Espainiako Gerra Zibilan zier, Durango bombardatu izen zen faxista italianoen atake aereo batengatik. Eta guk gertakari hau ez dugu bizi zen gure azaletan, baina pentsetan hasten bagara azkenin gure aititia mamak eta bizi ebien, eta iruditzen jaku dala oso hurbilekue, eta horregaitik gure izen dugu gure bidizuen plasmagu. Horretarako lortu dugu ze egun hori bizi ebien testigantza batzun audiuek, eta horretaz gain lortu dugu egun horretako hainbat irudieta eta erabili guz bideoan ziren. Eta azkenik gure izan dugu bebai sartu artea, hau iruditzen jakulako dala kulturaren parte handi bat, eta horretarako sartu dugu guk egin eta kantatutako bertso bat, amaiera polit bat emoteko.